gutxi falta dira Txantxikua, Jetxi eta Oñatiko jaiei ofizialki hasiera emateko, baina ikusten duzu Oñatiko kaleetan jai giroa nagusi dela, euskal mitologiako pertsone ezberdinak etorri dira gaur Oñatiko kaleetara. Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Aztuko badira kantuak Argasoen kontakizunak Gira mitologikoan gaude eta nondik etorri zarete zuek? Irurtzundik. Irurtzundik etorri zarete Oñatira kasu honetan eta zer da eskaintzen duzuena? Pues, antzerki bat mitologikoena. Eta zuek zarete ardiak, ezta? Bai. Eta zein da zuen egitekoa? Alde batetik bestera ibiltza hartaldean, ezta? Bai, eta ere, umei pizka bat molestatu. Eta, bueno, eta riñonerak lapurtu eta horrelako gauzak. Eta zer daukazu eskuan? Zanahoria. Ez zabiltzate hori jaten? Bai. Kanpaiako zen entzuten dira mezketan Oñatiko kale nagusitan barrena gabiltza eta kale gira mitologikoan parte hartzen zabiltza, ezta? Bai. Eta zerek erakarritxa etorri zari bertara? Ikustera. Ikustera zer zabien pasetan? Bai. Zelako taldetzarra batu garen, derrepentian.
Oñatiko jaiak hasi berri eta hemen basua eskutan txaranga onduan dantza baten zabitzen. Bai, hombre, urtean egoten gau nitxoitzen ez da. Urte guztian itxoitzen egon zari egun honetarako. Bai, jota motibate iratzarri gara, Guretako egun hau da, horretala. Hemen txosnagune inguruan ze moduz hasi dituzue jaiak. Oso ondo. Hemen txarangiakin oso ondo. Dantza egiteko gozatzeko lagunekin egoteko zertarako aprobetxatuko dituzue jaiak. Danerako, hori da. Txantxikua getxi da Oñatin hasi dira jaiak eta zu hemen beste txantxikua. Bai, nire gauzu mintzane, baina ez dut jari askenean. Eta segatik zauzolan mozorrotuta. Ba, despedia eta goxat. Oso mozorro originala, euren partetik. Bai, eta arraskatu gehiak jenteakin. Momentu berezi xazik, hemendik aurra gehiago. Hemendik dana gora. Hombre, karo baiet. Guazen danon artean jai seguro batzuk aurrera eruatera. Ez izan erasotzaile. Eraso bat ikusten badozu, ekin. Eta ez jarri inoiz erasoak zalantzan. Akordau, erasotzaile. Jaixetan, ez zara ongi etorrisa. Oñatiko jaietan ekintza ezinbestekoa izaten da danborrarena eta San Miguelak hasi bezain pronto egin dute danborra da. Oñatin ikusten duzue herriko kale guztiak jendez lepo bete direla, danborradan irten diren herritarrak animatzeko. Danborra altzuen daukotzula, danborra joten, kasu honetan danborra dan, zen moduz doia? Ba ondo, azkenean Oñatikoa gara, gure betiko, gure Oitxurak. Oitxura dira eta posik eta bate-batekin bidau, bestela honek jarraipen honek emun ibitxako jarraipen dira eta gu hortan gauz eta beste banek. Danborrakin kasu honetan, zeinekin inguratuta? Lagunekin eta lagun artean eta Oñatirren artean eta guria, gurekitzako eta guretzat. Ega. Ondo pasa, eskerrik asko. Hementxe, zuen taldeko zuzendareekin, ze moduz doia? Ondo. Zein da zure papela gaurkoan? Bitima zuzendu eta taldiak txukun jotia. Eta kasu itxendotzu edo? Nik usto konparsa honena gotela. Konparsa honena, ez dakit larre izango, izatea ez otean izango, baina ikusten da eta txukun zoiazen. Beti gat txukunenak. Eta dotore jantzita bai. Bai, aurten traje barrixa dago. Eta zer da, lehenengo aldea zuzendari papeletan edo beste urte batzutan? Urte deixente noia. Zenbat badau kontatzerik? Danborran 15 eta zuzendari mogan 8, ez dakit. Bueno, badia urte batzuk, badaukotzu akumulauta esperientzia, ondo pasau, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, amor. Zuk danborrik ez, zuk bandera daukotzuz gainean. Nola? Ez daukotzula danborrik soinean, baina zuk eskuetan bandera bat daukotzula. Zein da zure lana? Nire lana, banderia, mobikia, eta auzo harretako banderak, taku, eta hola irakutzi egiten da. Auzotako banderak, elkartetako banderak dituzu, ez da? Hori da. Kasuen helburua alde batetik bestera mugitzia, ez da? Bai. Kasu ezabitze, konpainia eta konpainia artean. Hori da, bai. Eta gero udaletxera egoko zari, ez da? Bai, eta haningu sakudiu banderak eta hola ikusiko da eta San Miguelak izango dira.
Oso ondo, ba, ondo pasau eta eskerrik asko. Vale, berdin. Hementxe aurtengo kintxuekin, zein da zuen lana aurtengo tamborra honetan? Bueno, ba, ondo pasatia eta ba, jenteari irakustia zeu espeziala negun hau. Eta ba, hoxe, da zen. Ze urtetakoak zari ezuek? 2007koak. 2007koak aurten kintxo. Bai, agar, zemuz. Eta tamborradaz gain zein da urte guztiko zuen plana? Bueno, ba, ondo pasau, batxillergua aprobau eta gero gorokuak. Ez dala gutxi, ondo pasau, ala dantzara! Kasko! Oñarte udaletxera, zaldi gainean etorri zari ez, emoduz fan da bidea. Oso ondo. Zelan egokitu jatzuen zuei zaldi gainean fan eta apurtxo bat, ez? Bandera importantienak eruten da horrek izetia. Ba, ni egisa esan laguna justo neukan hemen koordinatzaile moura eta behan bidez. Azkenean esan bazaldixan guztauko esatela egotia eta bere esker izan zen. Herrian egon da zuei begira eta zuek banderak astintzen. Ze moduzko sensazioa da hori. Ba, oso gustora ibili gabixok, bai. Irribarre batekin, Oñati guztia agurtzen. Kaixo. Holan jaixa gaztiak badauko, Bai. Oso berezia. Holan hasi dituzue jaiak, zelan bukatuko dituzue. Ondioko beto. Erre gizan, eskerrik asko eta ondo pasa. Zuei. Oñatiko jaietan bada aurrentzako espreske antolatzen diren ekintza mordoska bat eta gaur igande arratsaldez horietako batera etorri gara. Hain zuzen ere, Haur Parkera. Bueno, hementxe gauz, Oñatiko Haurren Parkean, ze moduz doia? Ondo. Ondo zabitze pasetan? Bai, gainepe gratis dia, osake ondo pasaia. Ekintzak doainik eta zertan ibilizario orain arte? Ba, hor, hemen eta ontsen hemen. Puzgarrixetan saltoka ibilizarie? Bai. Eta badaukot zuen jarrik ondion? Ba, asko. Bueno, hemen aurkitu ditugu beste bi zorgin aurpegidun neska, ze moduz doia Oñatiko jaiak? Ondo, jota ondo. Jota ondo? Bai, oso. Gaur etorri zari ona parkera, ez da jolastera? Bai. Zertan ibilizari orain arte ba? Honeian, amendi... Puzgarrixetan? Bai. Saltoka? Bai. Zinda gehien guztetan jatzuena? Horkoa. Neri Ruletia, bueltak emoten da ona? Ruletia, bai. Eta zerrin behar da zehazki hor ba? Salto eta ez jotia.
ruletak. Zuri. Azpiko ruletan makillori miko da salto? Mezu salto eta goikoa dagoena, agatxo. Eta ze garraten dago, oso askar edo ingarri xa? Bueno, ez aina askar. Askar hau ipintzen baduen hobeto. Askar hau jartia gurozu orduan? Bai, askoz. Hementxe lerrua itzen zabitz, ezta? Zertarako ba? Pusgarritan montaiteko. Eta ze pusgarritan montauko zara bain ba? Bueltak iten daunean. Bueltak itzen dagoena eta zerrin behar da bueltak itzen dagoen horretan, salto, ezta? Bekua datorrenian salto inbida gainetik eta goikua datorrenian makurtu. Hori da, eta horretan abila zara edo asko ensaia dozu eta indarra asko hartu dituzu hori ondo itxeko. Indarra asko hartu dut hori ondo itxeko. Bueno, hementxe aur parkian beste kuadria eder batekin, ze modu soñatiko jaiak? Ondo. Ondo, ze etorri zari eba gaur kantxa honetara, ze itxera? Jolastera eta ondo pasaitera. Jolastera, ondo pasatzera eta hortarako ze jarri dutzu puzgarrixak, ezta? Bai. Zinak geixen guztetan jatzen puzgarria? Ni ondiok ditxableiak hau da lehengua. Ontxe etorri zari? Bai. Eta lehengo biztara zein guztoko jatzue gehien? Danak. Danak? Bai. Ez da bat bezez jatzuna guztetan? Ez. Zueko ontxe etorri zari baina, zabize ditzen lerrua zertarako? Kotxetan jolasteko. Baina zuek badaukotzuek kotxeko karnetala? Ez, baina dia formulakoa, jokua. Eta zelan ibili zari kotxeko karnet bari kotxian? Jokua da, alga sartu. Eta gurasoak izten dutzue? Bai. Beste kuadriatxo batekin elkartu gara, Oñatiko hor parkian, ze moduz doi atzaldia? Ondo. Ondo? Zertan etorri zagari parke honetara? Jolastera eta ondo pasaitera. Eta norekin etorri zari, Ni bakarrik. Baina lagunekin zauz, oin, ezta? Bai. Eta zein da geixen guztetan jatzuen puzgarria? Hori. Bueltak emonten dagoena. Bueltak emuten dagoena, zerrin behar da bertan ba? Dauzula, kontxoneta batzuk moguan bueltak emuten dagoena eta sokin biozu eskibau.
Festa giroan murgilduta jarraituko dugu datozen minutuetan, baina gu usain onak erakarrita Oñatiko herriko plazara gerturatu gara. Izan ere gastronomia lehiaketa egin dute beste urte batez, eta nola ez, Berakazopa protagonista. Bueno, bikote zuek, aita, hemen alaba, basabiltzate fin, zua hortxe jarri duzue, Berakazopa zer moduz doa? Oso ondo, nik uste dut oso ondo, gara izasi gara bebai, ordu batetako bukatuta gomida, eta nik uste dut erritmo oso nian gabitzela. Hemen batzuentzako lehenengo aldia da, beste batzuentzako beste urte batzutan ere parte hartutakoa, zuen egoera zein da? Ez lehenengo aldia da, hemen apuntatzen gaizena. Alabia guraen apuntatzea eta mani lagunketa, bera ni pintxe moduan da, bera da kozinero jefea. Orduan bera da sukaldari nagusia. Ze moduz doa sukaldari nagusi lan hori eta pintxe lan hau? Ba ondo, aman errezetia ekarri du, ama ezin izan da etorri, untxela izter etorriko ikustera berzela doian. Baina, bueno, nik uste dut ondo. Bakoitzak bere erara egiten dago, así que hola xo bai. Ama esan duzuela izter etorriko dela ez dakit, baina ama izango den zuentzako epaimahai nagusia hemen, Bai, nik uste dut beak esaten dagoena, izango dela importantiagoa epaiak beak esaten dagoena baino. Bueno, zu bai hemen, fin, hortxe, bueltak eman Berakazopa. Alden jaiten. Alden jaiten, Bai, hoxe. Bueno, zeuzan hemen, sukaldari nagusia. Nagusia, bai. Eta bestea pintxe aldemeneko. Efectivamente, hori da. Zer moduz ari da pintxea? Ondo. Eskarlana. Sukaldari nagusia hau zorrotza da. Bai, oso zorrotza. Oso zorrotza, ni sukaldaritza txikin. Orduan, betik ikasten. Eta zelan jarri dizkizu gaurkoan sukaldari nagusi honek? Aurretik gauzak prestatzen, no? Telebistan esaten dena bezala eta sukaldari nagusi esaten dena bezala, mise en place, ezta? Dena prestatu behar. Efectivamente, hori da, lehenengo gertatu dana, mise en place, eta hola zehilu, gainera, Hola zehilu. Ere, premiako izatia. Ona, zalda, ona, norberak puntu epini, eta gero, amentxe. Pazientziaz, lasaila zatu izenez, mimo asko jarri. Hoxe, mimo guztiekin. Mendipuntako iluna bara, zapatu bakoitzeko parranda, honenetan txarren. Hartu duzu gazta eta ogia, lanak bukatuta, ala? Bai, arrautza bota eta jazta, kitxo. A ber, ikusi dezakegu zuena, zer moduzkoa den. Usainu bai. Hombre, usain paregabe dago, hemen ikusentzuleek ez dute usainduko, baina sekulako usaina dago. Nola prestatu duzu zein da zuena onena izateko sekretua? Sekretu onena da, saldia bia moku aikia. Ez da trabrik eta alako txorradak ez aikia. Da, oiazko saldiekin, oiuan. Horixe esan digute asko, parte hartzaile askok, ez dakidana da gaurkoan baina salda hemen egin duzuen ero etxetik ekarri eta prestatuta ekarri duzuen. Bueno, sozide ningu momentu baten. Ez dela beha hemen hileke, baina guk indu sozidei. Eta nola prestatu duzu salda hori? Oiua, zankarroia eta porruakin. Eta listo, ez dago besterik? Besterik ez da. Simple, ona, bertako produktuakin eta goxoa. Bai, behakatzabe bertakoa, bai. Dana zero. Ba, hortxe, utzi bor hortan, tapatu, gu ez gaitezen behintzat izan errudunak zuena onena ez izateko, Eskerrik asko. Bueno, hementxe, beste urte batez, basabiltzate dena eta gehiago ematen zuen Berakazopa onena izateko. Saiatuko gara, urteko zitu izaten da eta mitxe goiz pasa politia izaten da gero honean. Bueno, nola ari zarete prestatzen? Familia geroan etorri zarete gaurkoan? Pintxe pila, sukaldari eta pintxe pila gauz, osea, bai, goiz pasa politia. Zuen errezeta zein da, badaukagu jakiterik? Ez dago sekretu handirik, ingrediente gutxikin da gero dano desberdina egin du, baina berakatza olizua, obixea, urde espiko apurrat eta arrautza. Horrentxari zarete denak prestatzen, batzuk hor bor daukate, beste batzuk azkenengo ukitua emateko itxaroten ari dira, zenba denporan prestatzen da Berakazopa onena? Ba, niztote 3 ordu loranekin jola nahiko dela. Kurtsoa gehiago igual, zaldia eroin behar izan ezkero, baina gu saldabarik egiten du gurakein, eta 3 ordu loranekin jola nahiko. Saldabarik egiten duzue. Hemen aurkari askok esan digute, Berakazopa onena egiteko sekretua salda ona dela. Bueno,
bakoitza bere ikutu emuten txau, ez? Guk tomatia erabilken du apur bat, eta berakatza, eta berakatz guztan mantenileko, berduran guztauki beharrean.